Txorin eta rock eta errezeta tradizionalen maitaleok ongi etorriak gurera. Gaur, aurreratu dizudan moden, asteazkena. Eta biteli, asteazkenetan zer daukagu? Betiko errezetak. Bai, eta gaurko errezeta da nik ikastaroak eta ematen ditudanean sekula faltatu ezin dan errezeta eta txorinen dagoeneko 3-4 aldiz egin duguna, baina zeatik ezin da sekula faltatu. Errezeta batekin berarekin 3 errezeta ikasiko dituzulako. Bat, ikasiko zuen pilpil bat egitera, bizkaitar saltza bat egitera, eta pisto bat. 3 errezeta, eta horiek gero danak klurranero bakaiagoean batuta doaz. Eta hori ingo dugu gaur. Orduan, bueno, ondo etorriko zeizue, zen bizkaitar saltza ikasi nahi duen egiten, ikusiko du, bizkaitar saltza inungo tomateri gabe egiten dela, pilpil bat egingo dugu, ea ez egun mosten, eta pisto bat egingo dugu. Pistoa be tomate bari doiena. Pistoari botako diana da, nik egiten duenean klurranero bizkaitar saltza. Horregatik egingo du bizkaitar saltza. Vale. Orduan, nik pisto bati normalen tomatea botako nioke, baina kasu hontan bizkaitar saltza jatetxetan da izaten genuen ez da, pisto hori nik egiten nuena da bizkaitar saltzarekin. Hau, eta gero santu kontuak ekarreko ditu, Patriziak. San Jakobo, Urdaiazpiko eta Gaztaren santu bedeinkatua. Bere omenez jango ditugu San Jakobo apurtxo batzuk. Kurruskari, goxo, Gazta... Apurtxo batzuk ez, desente, beldurra gabe, Vitali. Bai, egingo ditut. Erosena gainera xafla honek lodixak Urdaiazpikoanak, aurrekonako lan arategikoak, horre biedie. Baina, bueno, hau itxeko, egia da, osagai gutxi biediela, baina zartagin eta kasola asko, ez? Bai, pistoa, pilpila, bizkaitar saltza eta txorixeruak hidratatzeko. Honena da, asaltzia zuzenean, zelan egin biozun. Baina, laurpen ez da, hau da, luze jungo dana, beraz, xeri lasaita, honor. Lapiko batean, oliba olioa eta baratxuria konfitatzen jarri eta ero epeltzen utziko ditu. Olioa epel dagoenean makaiagoa bertan sartu eta 6 minutuz egingo dugu. Atera makaiagoa eta pilpil bat ingo. Bestaldetik, pisto bat ingo dugu, horretako barazkiak erreosten jarriko ditugu eta bizkaitar saltza bat egin daukagunean gehitu eta gorde. Bizkaitar saltza egiteko, bikipulak, urdaixe, sagarra, baratxuria eta ogia emeki olio pixkatekin 2 orduz egiten utziko ditugu, birrindu, iragazi eta hau pistoari botako dio. Gero, pilpilari, pistoa eta bizkaitar saltza pixka bat gehitu eta zerbitzatu. Orduan, bueno, klurraneroan historia kontatu izan dugu, baina ez bada gaur Patrik berriro kontatuko dugu, eta nik horretako lehengo ingo duena bakizue. Pilpil bat egiteko garrantzitsua temperatura da. Hau da, olioa bero badao, ez egu ingo pilpila. Orduan, hor truko bat dago, ze jende asko kaldetzen duena, zen bat olio bota bertzaio, ze batzutan gehi botatzen diogu, beste batzutan gutxiegi. Hor, ondo ateratzeko, 500 gramo badauzkago bakai hau, 250. Erdia olioa. Eta horrekin, ez da soberan egongo. Bestetara, horrekin zer dago txarra, ez zaigula estaliko makai haua. Eta konfitatzean buelta eman beharko diogula. Olio asko botatzen badiogu, ondo konfitatuko du makai haua, guztiz ez diogu buelta eman behar, baina gero olio guzti hori ez du erabilia izango, ze monstu ingo zaigu ziurrenik. Botatzen joango eta olio asko egoten bada, segun zenbat gelatina botatzen dingo makaia horrek, baina bestela monstu inan zaigu. Orduan garrantzitsu, hemen baratxuria tal batzuk, zapalduta bakarrik, hauek ez ditut ibiliko apaintzeko ezer, eta olio honi zaporea eman nahi diot. Orduan, hemen gero botaldigu pipermina, ero ez. Eta beste sartagin hontan, beste oliba olio txorrota bat, eta ingo duna, pisto bat egiten hasiko gara. Horretako, bueno, nire txian behitzat, kipula, piper bertzea eta kuiatxoa. Nik ez dut erabiltzen, ez piper gorririk, ez eta alberginiarik. Hor, pistoan mundua bakizue zabala dela, eta pusketak, haundiagoak ero txikiagoak. Ni txiki moztu ditu gaur, azkarrago egiteko. Eta ordena beti nik berdin egiten du. Kipula, piper berdea, kuiatxoa. Eta gero azkena, laugarrena, tomatea izango zen, eta hori laukitxo eta moztuta, ero tomate saltza moduan. Hau esan da, klurraneroren historia. Guazen, igelean jolastela. Hori da. Ranero. Bai, klub ranero azkenean, horrek esan nahi da, rana igelaren, kluba edo elkartea, ez? Zauen egoitza bat, Bilbon, 20. mende hasieran, nun klub ranero ditzen zan, eta, bueno, egoitza hortara hurbiltzen zan pia jende. Baina, behin hurbildu zien, espero zianak, baina askoz begeixau, orduan, berdako sukaldarixak, Alejandro Caberierik, da zela, Sociedad Bilbainako sukaldari frantzesak, esan zaren,
nik ez daukat jana isa hainbeste pertsonan dako. Eta isa da, bakaio zati bat, basako alabare danontzako, mira, pilpilla ez. Orduan, zerekin luzatu zoen, bertan zeukan pisto batekin, eta horrezkero, bakaiaua, pilpillakin, eta pisto apurtxo batekin, Club Ranero bezala ezagutu da, berra jatetxeko edo egoitzako izenakin. Beraz, hortik dator historixia, eta hain ospetsua bilatu zen, bere egunean, nun 1923an, Markesa de Paraberek bere liburuan, bebai, sartzen dauen errezeta hori, eta gaur egun, aurkitzu leike. Txorienen, 2022ko abenduan, engauen, zigorrek egin zauen, Club Ranero bakaiau entxalada. Oso goxua holan gabonetako aukera desberdin bezala, beraz, gomendatzen dotzuegu, hori egiteben nahieran bakitzue baukazuela, eta esan dakua, egia da, betiko errezetak, hau da, asteazkenekoak, zera, pilpil bat, pisto bat, nun gaur zigorrek bizkaitza saltzakin egingo dauen, baina normalien esan, ura zan, pisto bat, normala. Tomateak initen dena, baina nik, beti, proba egin nuen bere egunean bizkaitar saltzan edukalako, eta bizkaitar saltzarekin zoragarri geratzen denez, aukeran, nahi hau, bizkaitar saltza erabili, eta horrela erakutziten dizugu nola iten den, Alatabe, hementxe debate bat badau. Zein. Batzuk esaten dabe, baraskixak, hau da, pistoa, joan bidala, oinarrian, gero arraina, eta gero pilpil saltza gainetik. Eta beste batzuk esaten dabe, eset, doiala, arraina, eta gero erdixa pilpil saltzakin bustitxa, eta beste erdixa pistoarekin. Nik beti induena pilpila naztu. Berez, azkenean, makaia bazaukan, eta berak izuena pilpil hori pistoarekin nazi egin zuen. Nik egiten duena da, pilpil horri pisto botatzen diot, eta gainetik napatzeko, gainetik estaltzeko erabiltzen duan saltza da, pilpila gehi pistoa. Bien nazketa, ez da alde batetik bat, ez doaz banatuta, baizik eta saltza bera, Club Ranero saltza da, pilpil bat, zein pistoa gehitzen diogun, pilpila indaugago, horri pistoa bota, eta holako, esan dezagun, pilpil bat tropiezoekin. Bai. Pisto pusketakin. Alata, beni joan nazen jatetxeetara, bai, bere izte itxustela. Bizaltzen artean, bai, igual, erakusteko bizaltza desberdin ditula. Zelan bizaltza. Bizkaitar alde batetik, eta gero pisto bat normala. Pilpila. Pilpila alde batetik. Hori da. Eta gero pisto bat nazi gabe... Nikola, ikusi diren birritxan, hola ikusi dut tabernatan. Karo, baina zuk teoria beraien, historia irakurtzen baduzu, errezeta honena, da, luzatu zuela saltza, pilpila gehituta. Orduen bian nazita doazela, ez? Baina... Nik beti holan dugu, ez da, inun ez dut ikusi hola, bia banatuta. Erakutziko zu gero argazkixa. Alatabe, bakitzu, puristak esaten dabe, edo esango zabien, zigorrek bezala dana nahazitxa joango zala, eta gaur egun beste berrikuntza batzuk eitzen die, ez? Azkenean, gaur ezagutzen ditugun plater klasikoak, die, batzuk ausartu zielako, apurtxo bat, bide tradizionaletik ataraten, eta nahazketa desberdinak eitzen, edo aurkezpen desberdinak. Nik, ez dakit, pentsatzen dut bai, Club Ranero hau bere egunean izango zala oso innovatzailea, eta gaur egun klasikotzat hartzen dugu. Eta zenbat, asmatu diren, nahi eta zerbait berria asmatzera joan da, eta beste batzuk, beharrak sortu dituela, ez? Hau bezala, ez? Beharra zegoen, ez dakit nola... 15 lagunei eman behar zien, bere entzako esan zioten 12 lagun izango da, eta nahi dugu bakaioa pilpilera 12 lagunen dako. 15 agertu ziren. Ama, nola egiten du? Orduan, hor, etorri zan. Bai, zuko bezala, igual, 12 baino, 24 zien 15 biharrian ze. 3 pertsonak geixau, esate bada, esate bota dut, ez da izen bat izango ziren, badaki gehiago agertu zirela, eta azkenean hori. Nola ingo du? Lasai. Eta problema, izukalaria beti, ero beste zerbait jatera, baina, honekin behintzat, asmatu zuen, ala ere ez da oikoa ikustea, nik, lehen jatetxetan da, asko ikusten zen, makaiagoa 3 eratara, eta atzez izuen, da txorienen ingen duen, plater batean, 3 pusketa makaiagoana, bat bizkaitar saltzarekin, bestea pilpilarekin, eta bestea, Club Raneroarekin, ez? Eta hori oso oikoa zen zerbait, baina gaur egun egia da, pixkat astuta, edo geratu dan zerbait da, eta errekuperatu diko da. Egia da untxe olako errezeta tradizionalak eta jendiak
berreskuratza ditxula. Orduan, igual, hemendik aurrera, ez? Ikusten dugu. Bueno, argi dagoena segundua, da... padre. Hemen, oliba olioa, ja itzaldu dut, baratxuriak hor konfitatzen, eta bestaldean jarriko dut hor, bizkaitar saltza egiten. Vale. Bizkaitar saltza, guk, bueno, hemen txorien askotan indugu baita ere, gero birrinduta jongo danez, ez gara erotuko, baratxuria txikitzen, loditzeko, ogixarra bat, Ez duzetan sopakoa izan behar, ogixarra bat, frigituko duguna hemen. Gero, urdai pusketa bat, txerriaren, urdai espikoaren urdai pixka bat, barrura. Naiz eta arraien dako izan, beti eramateu. Kasu honetan, gutxi ingo duenez, kipula txuri bat eta gorria bakarrik ibiliko dut, zagar erdirekin nahikoa izango da, eta honek emango dio gozotasun puntua. Errezeta askotan, azukrea botatzen diote baita, gozo puntu hori ematen. Horan, azala kintadenak jartzen duzu. Zagarra, gero, birrindu ingo dugulako. Eta esan dakoa. Kipula desentera ematen zuen, gu, gero, pipertxorixeroak erabiliko ditu lau bat, txikia dira eta 5 hartu ditut. Eta hemen, kipula txuria eta gorria. Zaiakoa izaten badugu, hobe. Hartu, eta hau, erregosten jarriko dugu, eta zein dugu. Gaur, bueno, normalean beti hemen txorienen, azken aldian erabiltzen dituguna da, pipertxorixeroa aragia, ez? Bagizue, aukera dagoela, bezperan hidratatzen jarritzen baitugu, pipertxorixeroak, gero aragiatara, eta listo, ni jatetxetan lehen aragia ez genion ataratzen. Azalda guzti, hemen sartu, birrindu eta ero garrantzitsua iragazi. Hoi zerringo ditugu, hidratatu, azkarri hidratatzeko zelan iten dira pipertxorixeroak. Urrotzetik hasita, irakiten jarriko ditugu, irakiten hasten denean urrotza berriro. 4 aldiz aldatuko dio gura, eta pipertxorixeroek egongo dira, prest, gero, kipula egin da dagoenean, bizkaitar saltzari gehitzeko. Eta hasiak nola kendu? Nola apurtu, eta astindu batzuk emon nolan, aizeak umeari bizkarra ematen zizkien emon, bota isetxua lezan. Bota asitxoak. Asitxoak, hori. Venga, holaxi, hau esan da, Patri, zurea daitza. Nerea daitza. Hemen, arrainako sinatzen gabizen hontan, bakizue Euskal Herrian badukagula arrain erreza tradizional pila bat, ez? Bakaiaua, komentau izan dugu, 3 saltzatan, baukau, legatza donostiar erara, bauzkau txipiroiak bere tintan, da bauzkau pila bat. Baina, honek, belaunaldiz joen die, agosago transmititzen, ez? Ze, egisa da, holan, historian ikusten badozu, eta aztertzen badozu, noiz esango zinun diela, edo noizkuek esango zinun diela, lehenengo euskal errezetak arrainanak holan euskeraz. Venga, 1800 da... Ez que gidoi eraku dezu. Ideerik ez, Patri, bota. Bueno, ya, vale. 14. mendekoa. Vale, baina, badakigu gidoi eraku dezu. Launtxe, kosinatzen. Ez galdetu orduan, nire. 19. mende hasieran, hau da, 1828an, familia Bilbotarreko Mariano Rementeria idazeta itzultzaileak hartzen dau. Frantziako liburu holan oso ospetsu bat, dala Manuel du Cuisiner et de la Cuisiner, 1822koa, eta itzultzen dau euskerara. Orduan, konturatzen da, itzultzen dauenean oso motz geratzen jakola, eta hor, errezetak bie diela. Orduan, berak, bere kabuz, naiz eta bertsio frantsesean horrek ez agertu, berak jartzeitzu, legatza eta bixiguan errezeta... Osa, berak ezagutzen zituen, errezeta batzuk sartu zituen. Hogei sartu zituen. Beraz, horrek die berez, lehenengo euskal arrain errezetak idatzi zienak edo argitaratuta dauzenak. Ze egisa da, bere familia, emaztia semalabak, danak bizkaitxarra zien, eta orduan ezagutzen zituen errezetak euskalduna di, orduan esan geike, horre dila lehenengo euskal arrain euskaldunak. Esango zute errezetiak. Bota zintzu dira. Guztira, 15-20 bat idatzi zituen, bixigu herria, bixigu gixatua, egositxa, bixigu eskabetxian, bixigu fregitua, bixigu pastela, legatz bolak, legatz pastela, eskabetxian, legatza saltza berdean, legatza frigitsua, eta bat, nik hau ez duna probau, legatza ur saltzan. Hau da, urrak frutu lehorrak. Urrekin egin ja. Bueno, almendraketara biltzen dira. Baina, holan, urrakin legatza, esango, eta, bitxu, aztertu diko liburua. Baina, egisa da, berak nahi zauela, idazle ospetsua izan, baina historiara pasau da oso itzultzaile ona izateagatik, eta gaurkoan txorienen esan dugun bezala, lehenengo arrain errezeta euskaldunak idaztiagatik. Zuk, pentsa, el hobby. Ero, eraztunen, esan da... Gizona...
Jauntxoa. Bai, eta ino da, bai. El Señor de los Anillos pelikula hor sartuta daukala. Nik kolezio guztiak dut. Bai. Norbaitek euskara itzultzen du. Ez, eta esaten du, Tolkien honek imaginazio falta zuen, eta pasajaunak sartzen ditu. Eta bapatean doa zerrekatik, eta lamia bat agertzen da. Eta hanbotoko mari be bai. Eta hartu, bai, eta bere hartuta, gora etorriko naiz, eta oin, venga, gatzakorriak sartuko ditut hemen. Gaur egun itzultzaile bezala zuk hori zinozu jarri. Suposatzen dut. Da, manteko bizan, edo bestela, ez dakit berak, baimena eskatuko zion, ze garaietan, ez dakit tramiteak eta iteko, ez dakit, hemendik, Frantziara iristen zaneako eskutiz bat. Da, 1822an, bebai, helduko jakien Frantziara. Ditxu, bai. euskarara idatzi dugu da, itzuli dugu da, liburuxka bat da. Eta bestak... Karo, ez zaben zulertzen. Oi ze bitxianik, 50 errezeta bialdi nizkion, eta hemen 78 agertzen dira. Hau da, agian euskaraz batzuk beste modu baten idazten dira. Bueno, bitxia, baina bai, guk erositako presioan ekarri zugu, Pistoa, azkenengoa, kuiatxo bota dugu, olio pixkat botako diot, azpikalde hortan, marroskadura gutxiago izan dezan, eta oin, hemen utzi dugun, ostutzen utzi dugun olio hontan, baratxuria atera, eta makaia sartuko dut. Bizkaitar saltza martxan. Hau, oin, irakiten hasiko da dagoeneko gure pipertxorixeroak eta esandakoa. 4 aldiz aldatu ingo dugu gura. Horretako, ur beroak endu, urrotzetan jarri berriro, irakin aldi bat. Horrela 5 aldiz, eta hidratatuta izango ditugu, gero ja, gure barazkiak eginda dauzkagunean, bizkaitar saltzako barazkiak eginda dauzkagunean, bertara sartu, eta bere gozotasuna eta kolorea batez ere eman dezaten. Listo. Arrainetatik oiaskuetara pasako gara. Venga, segi. Normalian arraina bakitzue, pasatixak arrantzatzen diela, edo bestela, bauzela olako gaztegi industrialak. Baina, oiuak, badauz industrialak, baina badauz bezuk etxien aukitzeko aukeria, naiz eta ez saldu, zure etxeko arrautzak eta... Guk dauzkon, gure etxien dauzkon modun, etxerako arrautzak eta izateko. Nik enakixena, nik oi horik eta ez dut aukita, aukin hauenian, gurasuekin bizi nintzenean aspaldi, baina erroldatu inbidiela. 2008, baina nik hori ez dakit, guk etxean, ez diot, lehen guzuari galdetu, ze egia esan lehen guzuak ardura oioena lehen guzu dauka, eta berak ekartzen ditu. Ez paduz erroldatuta, ez esan telebistan 6.000 euroko izuna da? Ja, ez, gurea daude erroldatuta, eta gehiago, familikoa dira. Amak sukaldian dan ibiltzen dira, etxekua bezalako. Ez jarten dira, gozatzea kafesni, eta... Bai, ez hartozalea dira, hartua gustatzen, honek Kellogg's horrek hartua jaten dute, oso hartozalea. Bai, antza, naiz eta autokontsumorako izan, baldintza batzuk bete bedie, batez animalien ongizatea bermatzeko, eta euretatik ataraten da, aragisa eta arrautza kalitatezkoak izateko, hau da, osasun kontuegatik. Kopuruetatik nik izak izen bat familia oiuena daukatzun, baina izan bidie 30 arautzetarako, eta aragitarako 50. Guk 8 dut. Maximo. 8. Eta azken aldian alpertuta duz. Bai, eta... Arrautzik ez dabela ematen? Arrautzik ez badute ematen, salda derreina da. Horrek zarrauak izaten dielako, ez? Baina honek gaztia die, baina ez dait, bat dau nahi dauen lekuen iken dabela, eta bitu, gaur egun daudela jartzen diablako arrautza faltsu batzuk, erakusteko, dauzolan batzuk, txiki-txikitxak, arrautza formakin, ikasteko nunin behar duten da hori, baina da ere, umeak ikuten nahi zenien, da behitu arrautza dauzen, eta txikitxak, aita, 6 dauz! Eta nausizak, lur, die horrek eskurretakoak, eta, espadute saldeiten, saldatako. Alata naiz eta saldatako izan, aragirako edo arrautzen dako, erosibidea leku ofizialian, hau da, ganado esplotazioa, erregistruan, inskribatutako establezimendu baten. Ezin jozu bizilagunai edo erosi. Azokan saltzen dituztenak, suposatzen dut, azoketan da saltzen, izango dutela. Izango diela, bai. Imaginatzen dut, Claro, 2024tik danez, oso berrixa da, baina imaginatzen dut bai, papeltxoren bat edo aukiko da biela ofizialak izaten dena. Egongo dira homologatuta horiek beraiek gero azoketan saldo alizaten. Gauzia da, burokrazia pila badauela horren atzetik, eta jende asko be protestan, ez? Esaten dabe, gaur egun ezin jodo lan pare bat oio auki arrautzen dago, da horre be bai, legalki altan eman bitut, badana gauza honak eta gauza txarrak.
Dena kontrol batera. Bueno, hori, txakur kondo da lehen, bueno, ni baserri inguruetan da bizigana beti ezagutu izan dugu, jendeak kruzatzia txakur bat bestiarekin, eizalakota, eta legea duela 3-4 urtero atezanean, hasien hor protestak egon ziren, baina antza, bueno, lanerako diren txakurrak, hartzai txakurrak, eizerako, eta horrek badago kruzatzia, baina besteak toki ofizial batera, jun behar duzu, berez niri ondo pentsatzen gaze, bestela hor, ez dakit, beltzian edo badabor, ez dakit, utxune legalak eta badauz, eta hortan animalixe bebai, batzuk sufrirut, itxina bepila bat. Berez, egoten badalebe bat, nun bermatzen dauen animali horrein, ongizatia eta ondo zainduta dauzela, lan egin biko da hortan, ez? Bai. Lehen esan dakoa, hemen, guztiz olioarekin estaltzen badu, ez dugu zetan egin behar nik oinin behar duena. Hau da, buelta eman, makaiaguari bestaldetik egiten joan dadin eta azaleko gelatina askadezan. Bestela, makaiagua beti bakizu azala gorantza, aurkezpena eta bebai, eta egiten badu pilpilean da, gelatina eta gehiago botatzeko eta estalita erabat eta azala goian daukala. Orduan oin, atarengo du makaiagua, izan du kutxura 4 minutu alde batetik, beste 4 minutu bestatetik, zauek, lodia dira, hori, hau da beti tamainaren arabera, ez da berdina, logo solomo fin batzuk, erdiko solomo lodia izatea, ez? Orduan, hemendik beste 3-4 minutu utziko du, eta gero garrantzitsua, egin da dagoenean, atera ingo dugu, eta ostu imar da oli hau. Zer bestela, pixkat, ostu ez, epela omarra, tzamarra sartzeko moduan egon da. Hau da, pilpila bestela, oin erringo zinen. Ni uste dut oin, pilpil egiten ari da nortan, erringo zinen. Pistoa, ia erdi ina daukau. Bizkaitar saltza, ikusten duzu hemen, erdi ina dagoela, baina, hemen, neurri berdinak, behira, nola murrizten dan, hori, kanpora. Hau, jarriko dugu, eta dagoeneko 3 urraldaketa indizkiot, urrengo irekin aldia ematen duanean, sartuko ditut hemen, eta honi gero, esan dakoa, botal diogu, ura, salda, arraiz salda, nik normalean, holako aragi salda bat, gaur, ura botako dio. Hor, piper txorizeroekin beste 15 minutu utziko dugu, eta, ordurako izango da, Bizkaitar saltza, gero birrintzea besterik ez dela, horko denakin, irugiarra, kendu ingo diot, urdaia, ematen zuela lehen lantaldeakin hitz egiten egon gara, eta ez dugu esan. Baina horren itxura zeukan, jarraitxu mesaz. Bai. Hau birrin dingo dugu. Jaten zauzenean. Bat ero etxean, badao, ogia bota beharrean, arroz pixka bota aldiogu, bestela, holako harto almidoi batekin loditu aldugu, kipula gehiago botata, hau neko fina datuko da. Eta ez errez, guazen uste da, honi beste 3-4 minutu egiten, honek irekin aldi bat ematen duenean, sartuko dut bertan, ur pixkatekin, irekin aldi beste 15 minutu, birrindu, eta hemengo bizkaitarra ona botako dugu. Eta orduan, bakarrik falta izango zaigu, pilpila egitea, moztu gabe. Ia nola teatzen. Birrintzean harrapatzen gaituzue, gure bizkaitar saltza, eta egia esan horrela ikusita, norbait oin telebista piztu badu esan du, tomate saltza egiten ari dira. Ez, hemen tomaterik ez dauk. Kipula, sagarra, ugia, piper txoixeroak, eta urdaian, urdaixa. Oin, orduan, erabili dugunez, piperrak azalda guzti, garrantzitsua da, oso garrantzitsua iragaztia. Eta gero, hemen, barruan geratzen dana, urrea dela, ur pixkatekin, hartu eta idazinko. Eta, makaia hau egin da daukagu, hemen, pasatu du beste sartei batera, idestontzia, zertarako? Pilpilla iteko. Pilpilla iteko. Eta hemen, betiko, apuristak eta ziko dira hori hola nemuitzen egin behar da. Nahi badute horrela itea bereiek oso zondo, nik txorienen askotan eta nire etxian beti horrela egiten dut. Eta truko hona da, truko politxa da. Eta batez ere, erreza da, eta azkarra da. Eskarra ibili behar ez da izen badenpora horre mugitzen eta... Hori da, alegia truko baten deskribapena zigur. Bai, ez, azkarra izatea. Eta erreza. Eta erreza. Hori, azkenean hementxe barazki desente sartu ditugu, eta egisa da
zuk galan, ez dakit, barazki baten platera esaten motzuk, jende asko barazkixek eta ez jako gustaten. Eta holan, beti dabiz, ideiak topatzen, barazkixek nola sartu. Nik uste hau aukera politxa dela holan, piztuakin eta arrain apurtxo batekin, ze honek emate hotza holan, egia da bat, bueno, disimulatu itxea itxustela. Bai. Eta, holan, baukau zerrenda bat, barazkixak, nola jan, nola disimulatu, nola sartu? Bueno, disimulatu, nola jan barazki geixau, Olak, aholku txikitxo batzuk. Batzuk esaten da, gozatik gazixa eitzeko. Osa, gozatik gozoa izan biharrean. Hemen ikusten dute kamaratik nola eiten nahi nizen, Eta loitzen, bera bakarrik arrean, eta guk hemen estu sartu almido irit, ez ezer bota, bera bakarrik, hori. Eta zan daukan bere koloretsua. Ligatzen hasi da, plap, eta egin da izango genuke, gure pilpila, oin sartuko dute hemen makaiagoa, pilpila honi koiaraka pare bat pizto, eta hor barazkiak sartzen ari gara, gaurko moduan. Baina beste batzuk, zeintzu dira legia, Patri? Adibidez, gozarian, ziazerba irabiatu bat, tomate tostadak, aguakatea jan. Ziazerba irabiatu, niri ere kostatuko zitzaidak, Patri. Aguakatean erosten dizu. Marrubi batzuk, banana apurtxo bat, eta ziazerba horan eskukada bat. Truko nazia zerba gehiago jateko, eta egia da, zapore asko bestotzela ematen da goxua dagoela. Zaporea nabarmentzen da gehiago bananana, eta goxua da, unik aitortu dira. Probatuko dut. Gero, daueneko prestatzen ditugun platerei, barazkixa jarri. Hau da, danai, beti barazki lagungarri bat jarri. Hau da, guarnizio moduan. Afaldu bitxuzula, legatz xerra batzuk plantxan, aldamenean, barren gorri batzuk, gari zain zuri batzuk plantxan, barazkixak otordu danetan sartzia. Edo saiatu behintzat. Gero, barazkixak bebai, aurretik prestatuta izati holan nagisa ez emoteko. Perezia gero sartzeko. Ze haukitzen baitxuzu egisa da holan prest, ondo mostuta da oskaiuan, gero igual ez dotzua beste nagi emongo horrek kosinatzeko eta jateko. Krema eran jan, hau umiekin be historian zia araskotan eian gauza bat, ez? Betiko, hori da, purea ez krema ditu, garzaio, krema esaten badu, Beste kutu bat. Sofistikatuagoa, edo, emoten dago behintzat, izenagatik goxuagoa izango dela. Eta gero, txorienen hemen erabili izan ditugu, arroza edo pastan alternatiba bezala, adibidez, kuiatxoakin espagetiak eiteko, edo, holako alternatiba. Gero, gauzak eta biltzeko, adibidez, alberginia bat, ezakize biltzeko, korearrek bai itxen da bie, letxuga osto batuen, holantakoak izango bazien bezala, aragixakin jan, da holan, gutxinaka egia da, barazkixak basabizela sartzen, eta goxo geratzen dela. Ero, bestela, makaia barekin, gaur nindugu moduan, ikusi duzu, Saltza baten sartu. Egin dugu pilpila, eta ikusi duzu, ze errazateratzen dan, hor garrantzitsua esan dako, temperatura, eta irestontzi bat erabiltzea, hau da, guretzien irestontzi. Gero, bota diot, piztuari bizkaitar saltza, tomatea bota beran bizkaitar saltza, eta gero piztua jaina zegoenean pilpilera. Eta guk, jatetxetan lan indudanetan, denetan, horrela, zerbitzatu du klurranero. Hartu, baita klurranero jatetxean ere. Klurranero da, Lope de Aro hoteleko klurranero jatetxea, nian inituen, betero, Alberto Zuloaren, agindupean, bera zala makaiagoaren garaiko erregea. Berez, hau bada, zu klubranero nego bazinen lanean, hau da, klubranero? Klubranero deitzen zan jatetxia, baina hau zagoen Lope de Aro hotelean, ez hau Bilbaina. Saminotzun, orduan hau badala benetazkoa. Baina, esate dizut, hau dala benetazkoa. Niri zu nire kasoi, Patria. Niri kasoi. Ni beti. Eta, egia da, pilpilak entzun duzu behin baina goiagotan, ezin duela irakin, eta hori. Pilpilak irestontziak initen baduzue, irekin aldu, ez fuerte, baina pilpil soa bai, eta botatzen badiogu. Hemen? Sakonean? Bueno, venga, sakonean, ebezu sakonean. Dotoretxo? Ni zapal, normalmente zapal. Ale. Ez, hor atarako, Patri, lasai. Beitu hau, beti lehen, jengaritxu nian hola erreza tradizionalak beti erabiltzen gain platera hau, zebada holan dotoria, gogoratzen zara? Plater tradizionalen... platera. Beste hor kristalesko horiek etxe guztietan egoten zianak. Hori bai dela. Baina kristaleskoa da. Etxe guztietan egoten zianak horre baina marroiak. Bai, marroiak ziren. Nahiz goratzen. Ez? Kristaleskoek horre marroiak? Nien nahiz goratzen gure etxean zeintzuk gen euskan. Ez? Nahiz goratzen. Nire amak bai, ez dakit ze bankuetxekin edo oparitxiko zabien, baina holan loratxuekin edo eskondu zanean, ez dakit. Baina bai tipikoa da. Bueno, tipikoa,
Bakaiaba Klub Ranero era da, gu gaur zuendako prestatu du, eta erakutsi zuegu, esan dakoa, Bizkaitar saltza bat egiten, pisto bat, eta pil bat. Eta 3 hoien keiketa da Klub Ranero Makaiaba. Teldi, hau? Hau sardaxakin bakarri, be? Bai, ez du behar, hone beste zer. Hale ba. Emaion. Horra goiaz. Zer? Eso es. Detaile, kontua, baina, bueno, gustu eta ez da bezerritzein da. Ze ba? Zu ez zara salzalea, badakite gure lagunek. Bai. Esan izan duzu, ez? Azala gustatzen gadio kurruskari. Baina, bueno, jaten dut, Janbier bada jaten dut. Orduan, labean erretako azal bat izan behar du. Bestela ez. Bueno, eta hau zengu, ze irutzen zaizu, Oso goxua. Kombinazioa, pisto nahi proba bakarrik. Bai. Nahi nauen prau, tomatia biherrian bizkaitxar saltzakin, oso goxua. Naritzen da zerbait. Benetan. Eta gero, pilpiakin da bakaia bakina. Bai, ez? Gorena. Beraz, oso goxua, eta ontxe zuk lehen aurreratu bezala, santuetin jarraitzuko. Gora San Jacobo. Hori da, gora San Jacobo. Amen. Zu horretan, ni hemen. Bai, eta San Jakobuak ontxe ingo ditugu, da bai, hemen txegongo die. Bueno, osagaiak, ikusten zuen bezala, 5, olixo kontatzen badugu 6, bai. Gutxi edie, baina, bueno, errezetak ez dauka misteria handiri, baina gero emaitza paregabia da. Eta errezeta zelan joango dan, holaxe. Urdai espiko egosi artean gazta sartuko, hori pasako irinetik, arrautzetik eta ogi birrindutik, eta ingo ditugu frigitxu, gero zerbitzatu eta barrura. Hau da, jan. Ja, laburpena, hemen... Laburpena laburra izan bida, izanak esaten da. Egia esan errezeta honekin, nahi izan ezkero lusatu, beti lusatu alda, segia esan, San Jakobuena, klasikoa hau izango zen, baina hainbat errezeta daude, eta bada hau baita hau nola da, Solomoarekin egiten diren San Jakobuak, inalditu bai. Bueno, korden blea azkenean, zer izango zen, ez? Nire makitxe ditu bexamelakin. Bai, hori ja, ni hori San Jakobuen nioke dituko. Hala ba, esango txatan bai. Ez, baina, a ber, ni bexamela izaten badu, ja gehiago, hor ja sartzen gara, ez? Beste errezeta batian, ez? Takit. Beitu, honek, garrantzitsu dena, niri asko gustatzen jatena da, honek urdaiazpiko xerra loditxak. Bai, hori garrantzitsu. Segitxa da, sobretakoak eta izaten diela, txiki-txikitsuak, eta, bai, eta orduan, bueno, horrek ez jata emezte gustaten. Orduan nik, bixara, holan, buelti emon, eta jazta, San Jakobua. Batzuk, egisa da hemen aldozula, balan, bueno, forma emon karratua, ez dakize, baina holan gehiago die, artisauak. Baina karratuena bak zuzatidan, ez? Ze normalen San Jakobuak egiteko ze urdaiazpiko leitzen da, hori izaten dana, la karratukoa, eta ja, bera hori be tamainua raziokoa badanez, bueno, xerratan mozten duzu, eta horiek gainera ja horrek ez dituzunez bildu, osea, da bat, sanguiz bat azkenean, eta horiek lodixago, hori bai, nik eskatuko nuke, saltzen dutena, zuk esan duzuna, horrek karratutan saltzen dutena ere finegia da, orduan eskatu zazuen lodiagoa, eta ero, San Jakobuetatik, Big Maca, ero, handiena zein ja, bueno, katxopoa, zer da, San Jakoboa baita, baina xerra, eta aragia aldatu iten dala, ez? Bai. Hemen gure arategien ditute bat, da, Solomo ketua, baina da, olako, etorreko zer gero izena, eta esak izu. Eta arekin iten du, bi Solomo xerra, eta berdina. Barruan, gazta, eta listo. Gero bestatzuk, gazta eta urdaiazpikoa. Gazta ezberdinakin jolastu alduzu, olako brier, olako, rokofor ikutu bat eman. Nahi duzuena, eguneko santu horri tokatzen zaion, guztuen araberako gazta bat jarri barko duzue. Orduan, hau da, San Juan izan eskero, San Juan, purutasunaren eta berri ikuntza simbolizatzen duen santua. Zetanak santuak jaiek eta zautzea ditu, baina gero bakoitzak ze simbolizatzen duen? Ero segati dan hori bat? San Jakoboak ze simbolizatzen dago? San Jakobo, ibiltarien babeslea zen. Hau da, hau hartu, energia hartu. Bai, take away. Baitu gaina, energia pio temototzu da ibiltzeko. Bueno, bitu gero, San Sebastian, Donostiko jaia, horri da, gaixotasun aurrean, babesten gaituen, santu bat ero eida,
San Judas, nire santua, erremediorik ez daukagun jendearen santua, agian. Horrek ez die faltsuen santua. Ordan nien ez. Ni erremediorik ez duena irakurri dut, eta orduan, esan, bueno, venga, ni sartuko nahi zuen. Ez Judas, beti, esatu esunean, hori Judas bat da. Hori, guk, bakizu gure kuadriako batik Judas ditzen digula. Benetan. Ez Gure kuadriako batik dakit oso nadan. Judas dator, bai, Judas ez, bai, bueno, Judas, eta berak badaki, berak onartzen dut, eta nik uste dut. Zein jotzen? Baina, a ber, txantxetan da, baina, bueno, bihurria salako eta beti zebilalako. Zirikatzen eta. Hor, zauri ba, ospin pixka botako dio. A ber, gatzak zeiten duen hor. Bueno, Judas, gaiztu ba. Gero, boito, ama Guadalupekoa, segia da santu gehienak ere hor lan bat imarra, gehienak gizonezkoa dira, Elizak badauka hor lana, Bueno, ama Guadalupekoa arrantzaleen zaindaria da, gero San Ignacio Loiolakoa, oazpeitikoa zala, irakasleen eta misiolarien, babeslea ero esan dezagun, hori, esan dagoa, zaintu jenteak ezautzen ditu jaiegatik eta, baina gaur egun, hemen gero eta gutxeo dakigu, zerrin zuten, ero segatik izituzten santu, ero noren patroi, ero zaindari, ero diren, ez? Gaur egun jan itxe ditugu, San Jako bezala, ospat itxe ditugu, San Juanak eta Santo Tomasak bezala, baina zeintzu dien jakin? Ez dakigu. Bitu, dakigu hemen, gaur egun berrikutza moduan sartu aldiogu, ogi birrindu normal bat beharrean. Hori da, pankoa. Nik hau aukeratu dut, enaukalako bestia, Baina nahi dut esan, Baina bai, alternatiba bezala, pankuakin ez dakit azkena ze eingo ginu, baina antzaukagun olako paketetxo bat, beraz, ura erabili dut. Nik uste dut hemen nahi eta nahi ez gaia gazta aldala, behian izan behar da ondo urtzen dana, eta ez dut imaginatzen gazta hibrido bat. Nik sartu otzat, Gazta hibridoa? Ardixana eta hola nasketa. Hori ez da gazta hibridoa. Ez da ba. Animalien eta landaren jatorriko proteinak batuz egiten den gazta. Landariekin be? Bai, hilarren proteinarekin hartu eta Danimarkan, hor Kopenhageko Unibertsitatean, batera dute, eta horrek konturatu dira proteinen gazta hori egiteko erabiltzen diren, proteinen 25 espada animali jatorrikoa, landare jatorrikoa baldin bada, testuran eta ez tala nabaritzen eta aukera dagoela. Eta hori da, olako barazki jatorrizko proteina gehiago jateko edo segatik egiten da? Segatik egiten da. Jende hori soldatan apean daukatelako, handa dudenen zerbait ikertu behar dute, eta bera mutilak, zerbait berri atara behar duzue, zer da onda gaur bazkaltzeko hilarrak, venga, ia hilarrekin gazta bat ateratzen dute. Hartu dute, lakteoak duten kaseina, hilarren proteinarekin batu dute, eta horrekin, holako gazta bat atera dute, Asian hegoaldean hain tipikoa dan, paner gaztaren, nik ez dudan ezautzen, baina horren... Hori indiakoa, oiena, salto inozta. Arena antza omen dauka. Beitu. Hau da, beste produktu da merkatuan, bestakit, zuke lehen, esaten duz, egon zarena, Patri, barazkiak alden bezala jan behar ditugu. Bai. Mendik aurrera, jango zue, egongo zate, San Jakoboa jaten, eta aldamenean eramango duen entzala patata frigitu ez gain, gazta hibrido bat eramango du, eta gazta hibrido horrek izango ditu barazkien proteinak, ere? Beitu. Ze gauzak, Ze gauza on. Ebentxe San Jakoboa prestatzea bezala, gogoratzen zuen, lehengo irinetik, gero arrautzetik, ogi birrindutik, eta frigitzera. Gero, hementxe be, barazkixak sartzeko egia da, modu ona izango zela, San Jakobo etzan izango, baina hori, zerba horri mamisekin be bai, lehen gainera komentatzen egon gara, umiendako eta holan, barazkixak jateko, hori, aukera paregabi hemen saltoka dabil, kuyatxoakin... Gazta, hori, salto iten duena gazta da. Kuyatxoakin bebai itxen diolako San Jakoboak, hortuko San Jakoboa ditzen dienak, eta alternatiba badauz. Gero pipergorri erre bat bebai sartzia dibidez, gazta, urdai espikoa gazta eta pipergorri erre bat. Hori bebai, primeran geratzen da, eta bada bezolan barazki apurua jarten. Nik hau gaztana probatu ingo nuke, eta gero, jatorri izendapenekoei, erronka bota aldiegu, eta imaginatu zazuen, mendik urte batzu garreu, Iria Zabal gazta iteko, latza esnearekin, hemen Santiago Mendiko hilarren proteina erabiltzea. Eta horrek irindako nasketako, Tolosako babarrunen atarratako proteinarekin, olako hibridoan non
han esango zuten moduan, izalda Tolosa batuko ditugun produktu batian. Hemen erronkak, Leioako Unibertsitateko ikerketa taldean dako, horiek ere justifikatu inberko dute bere soldata, ero baskulinarikoek ere, horko irakasleek ere, baita, orduan arendako ere, erronka daukateo. Bai, bada. Eta guria erronka edo eztabaida behintzat taldean egongo dena izango da. Honek ingo itxugu San Jakobo be bai, edo gorde ingo itxugu da bakarrik lau ingo itxugu, edo ze denbora, hor daukau. Nik hor debaterik ez dute guztien, nik ikusten dut, hone biakoin atarako ditugu hor, dastatuko ditu, eta gero denak inbarko ditu. Bai, ero bai. Ez dugu mozten danakein eta gero buelta. Bueno, bai, moztuko dugu, baina denakin gabe, hau jasotzeko pixka bakarri, Patri. Nahi bezan. Atareko dugu ja, Patri. Venga, vale. A ber, beira sortu diren, ordu hauetan ja, labe esago dauden xomorro guztio dantzan dauzkago. Jende bauka, ja. Jakoboak, hau da, hori kroketen txistea bezala, ez? Horako martziar bat etortzen zaizu eta zehingo dozenuke, kroketak mundu guztiak gustatzen dizkila. San Jakoboak ere inezkero, seguro, martitzeko gizaki hori gustora ongo zala. Orduan, Basiur. Bueno, Beraz, gero ingo da, oin jango ditugula. Bale, ni pentsatzen igual zenarra aldotzat eroman edo, ez? Bai, baina egin berriak askoz gozoa daude, Patri. Hauek etxean egiten baizkiezu momentuan. Bale. Ero, berak egiten baditu, hori, honek, holan eraman eta etxian iteko, afaltzeko. Venga, berak etxian iteko. Orduan taldean dako honen Laura. Bueno, banatuko eta gara. makaia badukate baita. Bale, bastan daixela hori. Bueno, hemen jarriko ditugu. Olaxe eta hau, hori, entzalada batekin lehen esan duguna, hori ez, aragisa edo arraina jaten badugu, barrazkexa saltzeko otordu danetan, hemen izango zen, adibiderik onena. Batek esango zen, patata frijitua behor, barrazkexa alda, patata, bueno, bai. Mentxe, gure San Jakoboak. Betiko errezeta bat. Jakobo deunak. Eta goratu gaurkoa dela denboraldi honetako asteazken tradizionala. Iraian bueltatuko gara, baina denboraldi honetakoa, hau azkena. Hori da, baina egia da... Moritxarra bukatzeko, San Jakobo batekin. Eta egia sekzioak arrakasta izan daula eta igual datorren urtetik aurrera. Mantende marko, mantende bai, ez? Bai. Joko ematen du gainera. Guri hala esperimentuak eta... Ez da bona, Egipo, ezkerrak ez ditu lehentanak. Guretako beto, ez? Zuek, ez jan ezer. Zero bestela, uda dator, eta, gero baino jantzia ezin sartu. Bueno, beste bat erosi. Hori da, hortako biti hongo jaukar. Bihar arte. Agur.